batzuk artistak etorri aurretik. Gaur badakizue, bukatzen dugu zikloa, bigarren 3 hilabeteko ziklo hau, herri literaturari buruz antolatu dugun ziklo hau, koplak, Iparragirre, Bapatekoak eta gaur baladak. Aprobetxatuko dut aurrekoan ere esan nuan, baina hirugarren 3 hilabetekoan ze programa izango dugun. Batzuk jakingo duzue, baina beste batzuk ez. Bilbo Zaharrak egiten du ekainean Arriagan 12 orduko irakurketa. Eta aurten egingo dugun irakurketa izango da Jon Miranderen Haur Besoetakoa. Beraz, hirugarren 3 hilekoaren programa foruni dagokionez izango da haur besoetakoari buruzko 3 jardunaldi. Eta 3 jardunaldi horiek izango dira hain zuzen ere irakurketa baino 3 aste lehenago. Hori esan da, gaurko artistak Niko Etxar eta Javier Kaltzakorta. Niko Etxar, ia danontzat oso ezaguna da rockero eta martxoso bezala, baina badago beste Niko Etxar bat, nik ez dakit nonbait irakurri edo entzun dudan, baina behintzat beraren zera kutxunena dala balada kantatzea. Eta gu hori jakin gendunean, hortik tiratu gendun, ona gonbidatzeko eta ona ekartzeko. Eskertu behar diogu, Zuberoako puntatik etorri izana, ez da gu bezala hemen bizi gara eta albuan gaude, etorri behar du Zuberoatik eta Zuberoa urrun dago. Hori izan da, gero, Javier Kaltzakortari buruz, herri literaturan aditua, komentatu nahi dut gauza bat. Aurreko baten deitu ziguten Eusko Jaurlaritzako kultura sailetik zehazki hizkuntza politikako sailburu ordetzatik esanaz, sailburu ordetzak badauzka publikazio batzuk edo publikazio zerbitzu bat. Eta publikazio horietan badauzka atal desberdinak. Dirudienez, Euskara Mintzagai izeneko katalogoan 5 liburu atera dituzte, eta atera duten azkena da herri literatura. Hain zuzen ere, gu jorratzen ibili garen gaia. Eta liburu hau atera berria da, pare bat hilabete edukiko ditu, eta orduan jarri ziren gurekin harremanetan, gu gai honekin ibili garelako, eta kontatuko dut, sailburu ordetzakuak liburu hau egiteko jarri zirela harremanetan Javier Kaltzakortakin, Labairu ikastetxearekin eta Igone Etxebarriarekin, eta egin dituztela liburu hauek, oso liburu politak, edarrak, baina, esan didatenez, liburu dendetan eta ez da zabaltzen, asko behintzat, eta ez dira ikusten. Gehiago zabaltzen dira ikastetxeetan eta zera, liburutegietan. Beraz, ez da erreza ikustea. 2 liburu dira, bat azalpenekin eta hemen ikusi ditugun jardunaldi hauetan agertu diren gauza gehienak agertzen dira, eta bigarrenean biltzen dira 18 bertso eta ipuin bere CD-arekin. Hemen barruan CD-a da. Kontua da, Gasteiztik bidali dizkigutela 20 ale. Eta 20 ale horiek guk sosketatuko ditugu zuen artean, beraz, mesedez, bukatzen denean, itxoin minutu bat hori egiten. Besterik ez. Etorri daitezela artista. Amatatu mobila,
eta norbaitek lehenago irten behar badu mesedez diskrezioz egin bezala, eta bezala. Lehenengo eta behin, egunon arratzaldeon, ona etortzeagatik. Ikusten ditut hainbat nire lagun eta hainbat bizkaitar, eta pixkat nire zeregina izango da kantaldi eder bat bideratzea, eta pixkat euskera zabal batean egingo dut zuen baimenarekin. Nire zeregina izango da pixkat kantu bakoitzaren gaineko zertzelada labur batzuk ditut, zertzeladak edo argibideak apurren bat gehiago ulertzeko kantua, eta gero bidea emango diot kantatuko du Niko Etxartek. Zubelago euskeran, unkijina oro behar, ezta? Eta hasiko naiz neudean. Harritu nahu ni artista dela esateak, eta ikusten nuen, ez dakit ofizioz irakaslea naiz, baina berez, benetan naizena da euskal zalea. Eta nire ordu gehienak ordenadoraren aurrean uste dut pasatzen ditu da, eta biblioteketan, baina aldeginduko naiz hala ere modu atzegin batean gauzak esaten. Eta esango dut niretzat gauza importantea dana. Gabelek, Narri Gabelek, uste dut esan zuela, euskeraren alderdirik ederrena, euskeraren aurpegirik zoragarriena baladetan dagoela. Hau da, persona bat zaharren gandik edo ondo kantatzen dutenen gandik kantu bat entzutea dela, benetan, askotan, hizkuntza bat menperatzeko hartzen dugun ahalegin hori benetan gozatzen duen. Eta uste dut, behar bada, seguru gaur hori konprobatuko dugula, ikusiko dugula. Orduan, lehenengo kantua izango da argizagiak argitzen dizu segitik, argitzen dizun gaiaz. Eta orduan, kantu horren gainean oso laborti. Argizagia ilargia da, eta ilargiak gauaz argitzen duenean, zeruk argian argitzen duenean, ez dago besterik ilargia baino, ez da? Gainerako izar eta abarrak baino handiagoa da eta ederrago ikusten da. Eta berdin gertatzen da, ene maitea ikusi nuen dantzan plazaren erdian horrekin. Oda, maite minduak ez du besterik ikusten, edo batez ere bere maitea ikusten du plazaren erdian. Eta gero dio, izar batek bezala argitzen du beste ororen artian.